Ahotsa nabarmena ez izaten saiatu zen. Hitzak arreta zebakiz eta haien arteko etenaldi luzeak eginez. Aita gozaritara itzuli zen, baina arrebak xuxurlatu zuen. Gregor, zabaldu atea arren, baina Gregorrek ez zuen pentsatzen zabaltzea eta postu egintzen bere bidaietan hartutako ohiturarengatik, etxean ere gauez ate guztiak iltzasistekoa. Hasteko, lasai eta enbarazurik gabe jaiki nahi zuen, jantzi eta batez ere gozaldu. Ondoren, hausnartuko zuen zer egin, argi baitzegoen hobean pentsatzen egonda etzela zentzuzko ondorio batera helduko. Lehenago ere sarritan nabaritu izan zuen minzor bat ohean, agian gaizki etzanda egoteatik, baina jaikitakoan irudipen hutsa bihurtu izan zen, eta oraingo sentipenak zertan geratuko ziren ikusteko gogo zegoen. Inolako zalantzarik gabe, ahots aldaketa hura etzen buruti berako txar baten seinalea baino, saltzaile bidaiarien ohiko gaitza. Erraza izan zen tapakia botatzea. Gorputza apur bat konkortu eta ura bere kabuz erori zen. Baina handik aurrerakoa zaila zen, batez ere Gregor hain zabala zelako. Besoak eta eskuak erabiliko zituzkeen bizkarra tentetzeko, baina haien ordez zango pila ura zeukan, etengabe batera eta bestera mugitzen ezin menderaturik. Haietako bat tolestu nahi izan ezkero, lehena zen luzatzen, eta zangoarekin nahi zuen egitea lortu bitartean, beste guztiak beren aldetik mugitze ziren bizi-bizi eta mingarri. Ez nadin ohean alferkeria egon, esan zuen Gregorrek berekiko.